Kaixo, arratsaldeon, eta ongi etorri apirileko pleno honetara. Eta, hasiera emango etxeko plenari. Lehenengo puntua betiko moduan da aurreko batzarreko akta onartzea. Ez dakit norbaitek zerbaitekon komentatzeko aktaren gainean. Bai, arratsaldeon, nik horre gauzatxo bat dekot. Hirugarren puntuan, modificación ordenanza de tasas y precios públicos, tasa eta prezio publikoen ordenantza aldatu, punto horretan, ipintzen dau aktak, el concejal Mikel Garayzábal se muestra a favor de las modificaciones, pero realiza un apunte sobre la tasa de 200 euros por los informes técnicos. Entiende que siempre se ha dicho que se está a favor de reducir tasas y ahora se implanta una de 200 euros. Hor eskatzen dodana da ipintzie que entiende que siempre se ha dicho que Bildu está a favor de reducir las tasas y ahora se implanta una de 200 euros. Hoxe da aldaketa. Jarriko dut eta hori jarri nahi nuen berba da ez Mikro. jarriko dut, ditzu jarrita daukat, hori saiatu nintzen jaiatzen, baina badirudinez igualez zehaztasun nahikorekin, orduan nabardura eginda. Eskerrik asko. Bale, badau besterik, komentatzeko. Bale, pasatuko gara gaurko bigarren puntura. Bai, gaurko bigarren puntu honetan, ekartzen duguna da, eraikinen garbiketako zerbitzuko pleguak, bai. Azalpena emango dut, eta gero talde bakoitzak aukingo dugu aukera gure iritzia plazatzeko orduan. Lehenik eta baina gustako jakun, balioan jartzea, asinengo hilabete hauetako lana, plegu hauek ona ekartzeko. Izan ere, lortu dugu danun artean adostasunarekin ekartzea plegu hauek, eta adostasun bikoitza, batetik zerbitzuko langileekin beraiekin, eta bestetik gobernazio batzordean bebai, azkenengo egitamen horretan, danon aldeko bozka eukiban proposamen honek, eta hori postekoa da gure ustez. Honek suposatzen du aurrera pauso bat udalarentzako bi zentzunetan, batetik, azken finean udalak edo administrazioa daukagun konpromisoetan, bada bat errepikakorrak diren, edo eta 15.000 eurotik gorako zerbitzuak lizitaziora ateratzera, esleipen publikoa ateratzera. Kasu honetan, zerbitzu hau urte luzez eman da, baina ez da lizitazio prozesu baten ondoren ematen den zerbitzu bat, eta horrek ekartzen zuen, udaletxe honek egiteke zeukan lanketa hori egitea, ezta? Hau da, lizitazio prozesu baten bidez, eraikinetako garbiketa zerbitzua esleitzea. Orduan, helburu hori lortzeko bidean datoz plegu hauek, eta bigarrenik, langileen lan baldintzak ere bai, era nabarmenean hobetuko dira, izan ere, aplikatzen dugun igoerarekin, beraien soldata, oinarrizko soldata, 22,2an igoko da, hau da, 18.000 eurotik, lehenengo urte honetan, 22.000 eurora pasatuko da beraien oinarrizko soldata, eta gainera, urrengo urtean, 23.111 eurora igoko da. Eta honi gainera igo beharko zaio, antzinatasuna, eta antzinatasuna kalkulatzeko referentzia ere bai izango da, oinarrizko soldataren handipen honen geratzen dena, ezta? Orduan, berez, soldataren igoera erreala, oraindik ere 22,2 hori, baina handiagoa izango da, ezta? Orduan, hortik abiatuta, pleguak ekartzen ditugu gaur, apur bat azpi marratzeko igual detaile garrantzitsuenak, eta hemen badaukagu batetik emango den zerbitzuan, gaur egungo zerbitzuarekin alderatuta, badaudela gehikuntza batzuk, udalak zerbitzu gehiago emango dituelako, hala nola komun publikoen garbiketa, eta gizuen moduan train ematinan eta multzaratza usuetan
maiatzean zehar uste dugu, eta hala esan digute, komun publiko berriak egongo direla, horrek garbitzeko eta horreien garbiketa reforzatzeko plegunetan sartu dugu, eta baita ere, astolako aldagela berrietan ere bai, garbiketa zerbitzua egon beharko da, eta baita ere, eskatu digute partidu egunetan eta igandetan esela garbitzen zerbitzu honen baitan aldagelak, futbol zelaiko aldagelak eta bar, eta guzti horiek, karpen guzti horiek kontuan hartu ditugu, eta plegu tekniko hauetan guzti hori sartu dugu, ez? Pleguekin jarraituta, apur bat esanguratsuak diren gauzak izango dira batetik, jarraitu dugula kale garbiketaren pleguen irakurketa eta horren baitan oferta ekonomikoari ez digu hainbesteko pisurik eman, 175ko pisua eman diogu, eta eman diogu 135ko pisua beste hainbat kontzepturi. Azkenean direnak, zerbitzuaren kalitatearekin igual zerikusi zuzenagoa daukatenak, eta dira 15 puntu zerbitzuaren antolaketa eta programan, 5 puntu baliabide teknikoetan, 5 puntu langileen kudeaketan, eta 10 puntu zerbitzuaren jarraipena eta kontrola eramateko proposamenetan, ezta? Ekonomikoki honek suposatzen du urtean 358.000 euroko aurre ikuspena egotea, gastu aldetik. Kontratuaren epealdiari dagokionez, proposatzen duguna da, 2 urteko kontratu bat, egon aukera gehi bat eta gehi bat egitarena, balin eta udalak hala erabakitzen badu, eta hemen esan beharra dago, hitzarmenaren baitan edo adostasunaren baitan badagoela beste faktore bat dela lehenengo 2 urte hauetan, lehenengo urte terdi honetan, udalak hartzen duela konpromisoa hausnartzeko edo baloratzeko ia nolako bideragarritasuna daukan eraikindako garbiketako zerbitzu hau, gaur egun azpikontratatuta dagoen atal hau, publiko izatera pasatzeko, ezta? Horrek ekartzen du kontratua berez 2 urteko izatea, ze azterketa horretan urtetzen baldin bada, eta erabakitzen badugu bideragarria dela, eta urrats hori emango dugula, ez daukagu guzetan 4 urtera artitxaman behar, baiz, eta 2 urte pasata hori egingo genuke, ezta? Eta apur bat, hori da laburbilduz plegu honek berarekin dakarrena, eta orain zuena da hitza. Patxo, zure hitza. Sí, hola. Nada, pues respecto al pliego de limpieza de edificios, desde el Partido Socialista Euskadiko Ezkerra siempre hemos estado a favor de mejorar la brecha salarial. Es prácticamente desde el día 31 de octubre que entré nuevamente al ayuntamiento, comencé con este tema, a solicitar pleno tras pleno, y simplemente recalcar que es un paso para seguir mejorando en todos estos aspectos dentro de nuestro ayuntamiento. Luego lo único, lo que comenté en comisión, que en las tablas salariales de las chicas estuviese recogido todo el acuerdo que se ha hecho para que la nueva empresa que entre sepa las condiciones que va a estar. Y por lo tanto, pues votaremos a favor del pliego. Vale, eskerrik asko Patxo, Mikel, zure txanda. Bai, guk EAJ udaltaldetik, azkeneko astien usteot 2 batzorde izen diezela, gai hau jorratzeko, eta, aste betien, o azkeneko astien korrikatak presaka 2 batzorde egin beharrean, bakarra egin ahal izenez gero, guk hori faltan bota izan dugu, ezta. Azkenean pleguak, dokumentazioa, egun batetik bestera bota izan dela, eta, 58 orduko plazo hori justo betetan, eta korrikatak presaka moduen justo pleno honetara ekarteko, ezta. Faltan, igual, bota izan dugu apurtxo bat,
hainbat dokumentazio dago, eta, bueno, igual, denbora gehitxu hau, ez da, aztertzeko, konturatu gara, ja, kontratazioan, ja, portalean, ja, igota dauela, hau, plegu hauek, igota dauzela, baita komunikaziokoa bai, eta baita be, igerilekutako... Justo honek garbiketakoak ezin didez, gaurko Bai, barkatu, justo beste iburuz gero hitz egingo dugu, baina justo garbiketakoak ezin dira plataformara egon, ze oraindik plenoan ez dugu sonartu, orduan... Nik uste otor sozer ikusi dut, baina, bueno, bale. Eta, gero, bestalde, esan behar dugu, eta nik uste kontutan eukin behar dugula, segun ze eraikin publiko garbitzen dan, soldata ezberdin bat dauela. Hordeko alde batetik langileak udalekoak diezenak, garbitzen da biezenak matizeneko eskolak, batipat. Gero beste alde batetik dekoguz igerilekuak bai, eraikin publiko bada, eta horre garbitzaileak dauz, eta dekiez beste baldintza batzuk, beste soldata batzuk, eta gero orain onartuko duguzenak, eta eraikin gehienak diezenak eta sartzen diezenak, eta dekiezenak lan baldintza batzuk, ez da. Eta nik uste dut helburua izan behar dela diskriminazio hori ez jarraitzeko ekiparazioa, ez da. Nik uste dut helburua epe ertain luzera izan behar dela hori. Badakit orain arte zer pasaudan, dano dakigu, baina hori, bai, eraikin publikoetako garbitzaien artean, gainera feminizatuta dagoen sektore bada, eta baita be, kale garbitzaileko pleguetan bebai, eta langileekin bebai, nik uste dut, helburua izan behar dela ekiparazioan. Eta momentuz, monten daule egintzaldi honetan hori ez dela lortuko. Bai, eraikin publikoetako langileen artean, eta baita be, kale garbitasuneko langileen artean. Eta guk hori faltan botatzen dugu. Dana dela, guk aldeko boskatuko dugu, eta, bueno, fokuan ikusteot horri pine behar dugula epe ertain luzera, ez da, ekiparazioan eta lan baldintzak, azkenean, lan bardina egin ezkero, egoera bardinak eukitzeko, ez da. Helburua bintzat hori izan behar dago, Bai, Edurne, zerbait gaineratzeko edo... De acuerdo. Vale, bueno, apur bat esan dozuenan gauzan arire, apur bat erantzuteko edo, Patxok egin dauen eskariari, hori bai da faktore bat kontuan hartu behar izan dena, ezta, eta da, Abadinoko udalak diru bat jartzen du langilei soldata gehikuntza horiek ordaintzeko, baina hori horrela izateko eta bermea izateko diru hori langileen gana doala eta ez enpresaren etekinetara, hemen daukagu dokumentu garrantzitsu bat, eta hori bai ala bai sinatuta egon behar zen pleno honetan bosketa egin aurretik, eta hori da langileen eta enpresaren arteko akordio bat egotea, esaten den moduan, fin de huelga, bueno, formalismoetik horrela ditzen da, akordio hori ostiralean, ostegunean sinatu zuten, baina, ez dakit, ostiralean edo formalizatu zuten, orduan, dokumentu hori izan da, orduan badaukagu ja garantia osoa, diru hori izango dela langileentzako, orduan, batetik hori patxorekin hori azalpen hori emateko, bestetik Mikelek esan dagoenan arire, bi batxorde ez dira izan dira gehiago, batxorde desberdinetan gauza desberdinak tratatu dira, hasiera baten langileen lan baldintzak, ondoren diktamena mon baino arinago aurreko astean lehenengo azalpen batzuk eman ziren teknikarien partetik, gero bitartean ipini zen beste batxorde bat, ekarpenik edo basegon edo jasotzeko eta ikusten bazen dokumentu definitiboan txertatzeko, eta gero horren ondoren dokumentu definitiboa aurkeztu zen, orduan, saiatu izan gara aukerak ematen guztiei ekarpenak eta egiteko, horregatik egin ditugu batxordeko puro horiek, eta azkenean
adostasuna egon zen. Gero esaten duzun beste aspektua da soldatan desberdintasuna eta zerbitzuak apur bat desberdintasunak eta daudela. Hor nik uste dut bakoitzak ikusi behar duela aukera izan duenean ze urratzen eman dituen. Guk orain daukagu aukera udal gobernuan kudeaketa hau egiteko. Guk aukera izan dugunean uste dut orain arte egon ez diren aurrera pausoak eman ditugula. Eta aurrera pauso garrantzitsu bada soldata 22,2 igotzea, gehi gero beste lan baldintza batzuk opor egunena eta beste gauza batzuna ere bai. Baina oso garrantzitsua ere bai da zerbitzua publiko egitearen azterketa hori egitea. Uste dugulako hori dela benetan jorratu behar den arloa eta zain beste zerbitzua publikoa izatea eta berdina azpikontratatuta, baina soldata berdinekin. Guk ikusten dugu logikoa izan aldela, zerbitzu guztia homogeneoa izatea. Horrek eskatzen gudu denbora bat, oraindik ere ez da urtebete pasatu, eta aurrera pauso batzuk eman ditugu, eta evidentemente gehiago eman beharko ditugu. Hemen badaukagu beste dokumentu bat udaletxekoa dela berdintasun plana, askotan komentatu izan dena, Patxok ere bai komentatu zuen berdintasunaren ikuspegi hori txertatzea eta abar, eta badago hemen parrafo bat esaten duena, Abadiñoko udalak, por cierto, amaitzear dagoena, eta hau da, batez lehengo legintzalditik datorrena, eta hemen apur bat gure buruari edo udalari etxeko lan batzuk ipintzen dizkio plan horrek, eta hori da, Abadiñoko udalean lan egiten duten azpikontratatutako zerbitzutako langileen lan baldintzen inguruko azterketa bat egin behar dela, neurri zuzentzaileak proposatuz eta garatuz. Eta horren ardura dela batez, idazkaritzarena, langileen ardura dauna, eta orokorrean udal batzarena, ezta? Orduan, honek adierazten du instituzio bezala etxeko lan hori ditugula egiteko, eta gure konpromiso izan behar da, horretan aurrera pausoak ematea. Eta hori da apur bat saltzeko dauka dana. Hor, bakarrik esateko, lehen esan dut plegu hauek ja igota dauzela kontratazio profilera, ez dauz igota. Igota dauzenak diez Astola kiroldegiko taberna ustiatzeko alokairu kontratua, Abadiño Elizateko komunikazio integralekoa, eta ero gobernantza eta herritarren partaietzekoa. Orduan, hori argitu nahi dut eta listo. Bale, eskerrik asko den hori, eta boskatuko dugu, bale? Aldeko boskak. Bale, onartu txat emoten dugu. 3. puntura pasatuko gara. 3. puntuan tasa eta prezio publikoen ordenantza aldatzeko proposamen batek hartzen dugu, eta nahiarak emongo deus azalpenak. Bai, batzordien komentatu moduen, barne mailako arazo tekniko batzuk diela medio, ez dugu gai hau landu guk nahi gendun epietan, baina, azkenien legeak bermatzen dauzen epietan sartu ahal izen dugu, eta pleno honetara ekarteko denbora zibili gara. Guk ikusten gendun, DBA kobratzen daben familietatik aparte, sarrera murritzak eukin aldabi izan familiak ere, aukera eukin bileukiela euren seme alabak udalekuetan apuntatzeko. Ze batzuk ez dabe RGIa kobratzen, baina ez dira euren diru iturriak ez dauze 80 euro ordaintzeko moduen. Orduen, proposamena erun gendun, eta gero gasuneko batzordean, batez onartu zan hobari horiek aplikatzea, beraz, oin pleno honetara ekarri dugu onartzeko. Como se ha trabajado tanto en la Comisión de Educación y Euskera, también como en la de Hacienda, mi punto de vista siempre ha sido el mismo, que mientras se quiera favorecer a todas las personas abadiñarras y no abadiñarras, en este caso también, pues estamos a favor de ello. Bai, gure boska aldekoa izango da, hori bai, komentatu zuen nahiera, azkenean, aurrekoan antzera, azkenean korrika eta presaka ibili gaela,
personaleko arazo batzuk gaitik, azkenean onartzeko, ez da, pleno honetan. Uste dut maiatzak 2an hasiko direla familiak izena emoteko epearekin, eta gaur onartzen dugu, apiriak 30ean, baina gu alde bozkatuko dugu, hor jeitzira batzuk dauz, igez jeitzira batzuk aplikatu ziren, aldundiko kriterioa erabilita, eta urten beste jeitzira batzuk egongo diez ingresoen arabera, eta ikusiko dugu zelan funtzionatzen dauen, ikusiko dugu aberzema familia apuntatzen dien, zein den balorazioa, baina gu printzipioz ondo ikusten dugu eta alde bozkatuko dugu. Uniko lehenengotan esan dudana, horra azkenien, azkenian korrika eta prisaka azkeneko orduen ibili gara eta faltan botatzen dugu aste batzuk edo egun batzuk harina huaz komunikatzie beste taldekuei, patxada gehiagoaz aztertzeko gauzak, eta gauzak, denbora gehiagoaz lantzeko, eta pleno honetara ekarteko, edo dagokion lekura ekarteko, denbora gehiagoaz ibiltzie. Suposatzen dut, behin onartuta boletinera ere bidali beharko direla, eta boletinean bebai horregon beharko direz ikusgai, eta hori gaur onartzen dugu, boletinera bidali, eta hemendik egun 2 barru, familiak apuntatu edo izena emon ahalko dabe. Baina, hori kontutan hartzeko eskatzen dugu, eta gure botoa baiezkoa izango da, aldekoa. Vale, gabiz hainbat aldetan esaten hori ez, erritmoen kontu eta bar. Uste dut gure lana bebai dala, udaletxien egon aldien batzutan, problema teknikoek, pertsonalanak edo bata beste egon aldienak, hor dauz, baina nik uste dut gure lana dala, gure udaletxien deko zen barne arazuek ez trasladatik gizartieri, ez da, orduan, gure lana bebai da, evidentemente legearen barruan eta gauzak azalduz, eta bengo kasuan horrela izan da, legearen barruan egin dugu gauzak eta azaldu ditugu, eta gainera adostasuna egon da, orduan, uste dugu hori dela egin behar duguna, gauzak horrela egin beharrean atzeratuko badunkez, azkenean herritarrek hor kalte batzuk eukingo leukiz, eta uste dugu hobeto dela, nahiz batzutan gauza batzuk ez haukine rekurtso guztiak disponible, hala ere, lanketako lan egitea. Bale, Apuntetxo bat, pentsau gure taldean zelan pentsatzen dugu, baina naiz eta udala agintarien akatz bategaitik herritarrak kaltetuta izan behar badira, hala eta guzti be, guk esaten dugu, naiz eta udalagintarien akatzen bategaitik ez bakarrik udalangileena, udalagintari epe bai, gure ardura dekogu, ez da, eta gauza askoaz gabiz danok, batez bezuek, udal gobernuan, eta nik uste dut hau ez bakarri dala udal langileen gabezia bategaitik. Nik uste dala udal agintarien bebai, igual pasau egiten diez gauza batzuk. Nahiz eta hori pasau izen, herritarren onurarako izen ezkero, guk gaur egiten dugu moduen, eta aurreko hastien egin genuen moduen, batzordien, alde bozkatzen dugu, ulertzen duguz, arrazoiak, eta listo. Eta herritarren onurarako izen ezkero, gure aldetik, ados goz, eta listo. Baina nik usteot, eskatzen dudana da, beste pleno batzutan bebai, egin dugu, eta orain bebai, autokritika apur bat egiteko bebai, ez da? Eta, igual, hemen pasatu gara, edo ez gara hain efin ibili, edo pasatu jaku hau, edo bestea, edo zein paseo aldeako, baina rekonozitzea gaitik ez da, ez pasetan. Eta, listo. Eta, jazta, eta guk kasu honetan be, ulertzen dugu, pasau egiten dizela gauza batzuk, baina, ala eta guzti denpora aztertzen gara, batzorde horretan beste gauza bat eskatu zen, eta guk esan genuen, ez,
plenue dau azkeneko martitzenien, ondino danok ipintzen bagara korrika eta presaka, heltzen gara, egin degun plenoa, egin degun plenora eraman proposamen hau, eta onartuko dugu, eta listo. Eta holan egin da, eta bai, jazta. Ezako beste bueltarikoen behar. Ba, nik uste dut kasu honetan ez dakit, azkenien zertaz hitz egiten ari garen, hitz egiten ari gara tasa eta prezio batzun inguruen, udalekun inguruen, nun herritarrei obari batzuk aplikatzea hitz egiten ari garen. Orden, herritarrei obari batzuk aplikatzeko ez dago inungo programarik prisaka ibiltearen, lege barrun ibilten baldin bagara. Nahi agunuko nik, beti prisaka ibilitebe, beti obariak eskaintzea gizarteari. Normalin politikan arreba izaten da. Politika normalin presaka eta eskutu nik jendien gauza ditzaten die egurre emateko. Eta kasu honetan, ez dut uste kritikan hundi datorren prisaka eta zera izanetik, baizik eta obari batzu dauz, aurretik egon ziren aurreko udalekutan aurreko lehengintzaldean RGinak eta gure ustez, udagoberen ustez da, gainera, batzordearen ustez ezin nahikoak eta oraingo formulazioa asko egokia doana, eta harrigarria dena da, batzorde baten, aho batez onartzen den kontu bat, bere batzordean. Hogasunean, hau bat ezun hartzen dienak, gero plenoan esterifikatzia ez dakizlako desadostasunak, ez dakizlako kritikak, korrika presak ez dakizer. Ojala, herritarrak eskartuko leukie, guk plenostik plenora, korrika eta presak hartzi erabakizek, herritarren mesenetan joango zienak. Nik ez dekot inongo arazorik eztabaidatzeko errespetu osoz. Pleno honetan hau onartzen bada, guk, oposiziotik, eta nik hala eskatu genulako. Esan genuen. Heltzen gara plenora. Gaur eguaztena da, pasan eguazten nien Euskara batzordeuken genuen, proposamen hau jaso genuen, eta esan genuen. Beste aukera bat zabaldu zen. Plenora ez badugu eramaten be, ados egon eskero, nahikue da, ez gauzak onden biuz. Gaur eguaztena da, barikuen egiten bada ogasun batzordea, hor pasatzen da, tramitea egiten da, eta ero martitzenean plenoan onartzen dira, eta listo. Eta bai jazta, hori egiten da, eta listo, ez da besterik. Mikel, ez dago ez da baiari, ni guztiz bat nator, zure azken intervenzioarekin. Historia da, azken intervenzioak zure lengua emendatu egiten duela. Lehenengo intervenzioa izan duzuna beste kontu badala, kritika egin diozula zeuek planteatu duzun elementuari gainera. Raitik esan dut. Nik egin dodan kritika bakarra izan da, alkateak esan da benean, arazoak egon diezela, beste arazo batzuk kanpokoak izango balira bezala, eta ez barrukoak. Eta nik dinot, barruko arazoak eta kritikak onartu behar dizela, eta ez dela pasetan onartzea ekik. Maidurna. Bueno, nosotros entendemos que es muy positivo para las familias, así que votaremos a favor. Vale, bueno, bukatzeko, Mikel, zuk izan duzun azkenon gauza, badakizu zer gertatzen dan batzorde horretan, ze arazo tekniko dauzen, eta hori holan da, eta gauzak argi izan bide, orduen, ez dakit nori zabizen saiatzen leporatzen gauza, baina hori da realitate bat, hor dauena. Proposamen hau, lehen urteko, ondala urte bete gozan, zenbaki bardinegaz, ez dakit aktualizaute IPC-az, proposamen bardine. Orduen, ados gauz danok, egin dugu, egin behar dan moduan, ez dakit ez daugei hau. Komenta duzun, gure izen duzun, oso ondo, bale? Ondo dau, komenteti, bakotxa bere itxizekogo, bale, ondo, jazta. Bale. Bueno, boskatuko dugu orduan. Venga, boskatuko orduan. Aldeko boskak. Bale. Pasatzen gara orduan laugarren puntura, hemen ez da boskatu behar, eta bueno, baitzen dugu apurtxo bat, jarraipen egiteko, gure ustez garrantzitsua dan gai bati, eta batez ere badaukana zerikusia udalatxaren jardunarekin, eta gauzak esan daigun era ordenatu baten egitarekin. Eta hori da, udaletxeko lizitazioen egoraren berri ematea, Otsaieko gobernazio batzordan nokorez bana edo martxoko hasieran aurkeztu zen proposamen bat urte honetan zehar
hilabete desberdinetan planteatzen ziren lizitazioen gainean, bai. Hemen gogoratu behar dugu, plangintza hori egiterakoan, apur bat ikusita aurreko urtetan emandako egoerekin eta teknikarekin eta hitz egin da, askotan gertatzen zela, igual sail batzutan, igual plegoak egiten zirela, baina gero igual ez zirela ataratzen, azkenean asko pilatzen ziren, eta horre azkenean lehentasun batzuk ipini beharria, eta batzutan ematen ziren egoerak, zeinetan igual teknikari batzuk plego batzuk landuta zituzten, baina ez honen baten denborarik dena ataratzeko, eta barrez, orduan, egin genuen ariketa izan zen, behintzat, sail bakoitzeari bai emate aukera urtean gitxienez plegu batzuk ataratzeko, apur bat era inklusiboago baten udala gestionatzeko, kudatzeko, eta apur bat premisa hori hartuta, ikusita esleipenen kalendario guztian noz bukatzen den esleipen bakoitza bat abeste, eta zelako derrigortasunak ditugun, gero, apur bat herri programetan eta joan diren egitasmoa kontutan hartuta, guzti hori kontutan hartuta, aurkeztu genuen batzorde horretan urteko plangintza bat. Orduan, urteko lehenengo lau hilabetekoa pasatu da, urteerena pasatu da, eta besterik barik emango dut bakoitzaren berri, danok honen jakitun egoteko, eta jarraipena itzeko. Orduan, batetik hor daukagu Astolako tabernaren pleguena, hau barikoan dekretu bidez, parkatu, esan behar dut, honek danak batzordean komentatutakoa direla, alkatetza dekretu zatara aldiren plegu batzu dira, kompetentzia kasu honetan ez da plenoarena, legeako lan esaten duelako, baina, hala ere, batzordean komentatuta, esan edut, informazioa gutxi gara, badago azalduta, ezta. Horren, kontua da, Astolako taberna kudeatzeko pleguak 26an barikoan publiko egin zirela, bertan parte hartu nahi duten daukate aukera maiatzaren 27 arte beraien eskaintzak egiteko, eta hemen esan daigun berritasuna da, orain arte taberna hori ez dela martxan egon, horrek ekartzen du administratiboki gauza batzuk egitea, gero bebai fisikoki gunea, sukaldea eta guzti hori atondu behar izatea, hor badaude gastu batzuk egin behar direnak, 59.000 euro ingurura iristen direnak, eta helburua da ekainaren 15erako guztia martxan egotea, hau da, lizentziak eta baimenak batetik, bestetik fisikoki tokia egokituta egotea, eta hirugarrenik pleguak esleipen prozesua eginda, pertsona da enpresa batek hori kudeatzea. Eta hor eman diogu garrantzia, apur bat izan da batetik zelaitako jubilatuen tabernaren lizitazioen hildotik joan dira parametro batzuk, gero behar eman diogu garrantzia batez ere udako partean jateko eta aukera eta emateko, eta apur hildo horretatik doaz. Mundu bidean hori, ekainaren erdialdean hau martxan hasiko litzateke. Bestetik daukagu komunikazioaren gaia, badakizuen moduan aurtengo martxoaren 31an bukatzen zen berez kontratua, beraiekin hitz egin du, eta prozesu berri honek irauten duen bitartean jarraituko dute beraiek. Plegu haue atzo publikatu egin zen, eta maiatzaren 20 arte daukate enpresak aurkezteko epea, diru aldetik orain arteko kopuru beretsutik ari gara planteatzen egoera, eta ondo bidean, ekainaren erdialde hor inguru horretan edo bukaeran egongo zen martxan zerbitzu berria. Beste bat zen aurrekontu parte hartzaileena, azkenengo urteetan abadaineko udaletzean hor kontu parte hartzaileak egin dira, prozesuak egin dira, pizkanaka gauzak eta apur bat zehazten joan dire eta hobekuntza batzuk eta ikusi ditugu emaitzetan, eta gutxi bera uste dugu eta horrela komentatu dugu batzordean, hildo beretik jarraitzea ondo legokela, orduan aurkeztu ditugun pleguak ere bai, hildo beretik doaz, eta gaur bertan
publiko egin dira plegu horiek, eta ondo bidean, ekainaren bukaeran, edo uztailaren hasieran gehien jota, esleituta egota aurre ikusten da. Eta bukatzeko, eraikinen garbiketa gaur aprobatu dugun hau, honek prozesu luzeago bat dauka, izan ere diru aldetik eta beste kategoria baten sartzen gara eta epeak luzeago bat dira, eta begiratu zein luzeak diren epeak, ze gauza guztiak eta formalismo guztiak eta beteta egoteko aurre ikusten da abuztuaren batean hasiko dela jamartzen zerbitzu hau baldintza hauekin bai. Hau da apur bat daukaguna jarrepena egiteko garaian. Ez dakit, galdirari daukazuen, oso zer komentatzeko, edo, nahi baduzu oso zer esan, aukera deko zuen. Bale, bai, guk puntu honetan faltan botatzen dugu inongo edukirik ez dela egon. Osea, egon da laugarren puntu argitasunak emon 2008ko lizitazioen inguruan, baina ez dugu beste inolako dokumentaziorik eta edukirik jaso. Eta, oina azaldu duzuz gauza batzuk, aurreko batzordetik ja datosenak, baina, behintzet aurreko batzordekoak badiez, guk bai faltan bota izan dugu dokumentazio falta. Eta orain azaldutakoa dokumentazioan baten edo egon eskero, eskertuko geunke, ez da. Jakitzeko, jakin izan dugu, ez da, gutxi gara bera, zeri buruz egingo zeinuna azalpenak eta berba, baina, faltan bota izan dugu dokumentazio falta hori. Bestalde, baita be, faltan botatzen dugu lizitazio egutegi horretan, adibidez, argitasuna mantentzeko pleguak, argitasuna, herriko, kaleko argitasuna mantentzeko lanetan dabil enpresa bat, aspaldian, udalean, eguzki izena dekoena, eta adibidez, martxoko plenoan, kontuatu ginen, 32 faktura aurkeztu zituztela, 404.143 euro gaitik, ez da. Hori da, gai bat, aspaldidanik gabizela berbetan, udaletxean, plegoak egin eta esleipenera ateratzeko kontratu hori, baina, guk faltan botatzen dugu taula edo egutegi horretan plegu hauek aurrera bidean egitea, eta jorratzea, eta lan hauek aurrera emateko kontratazio zuzenez egin beharrean esleipenera ateratzeko, ez da, publikoki. Eta ero bestalde bai, musika ekipoko alkilerran inguruan bebai, hor dirutza bat bebai joaten da, orain arte ez da atera, gogoratu EH Bildutik beti eskatu izan dela, ez da, musika ekipoen alkilerra komeniko zala ateratzea, esleipenera, eta baita be, aurreko herriko kaleko argitasun mantenu lanape bai. Eta guk horrek bisek botaten dugu faltan egutegi horretan. Gero bestalde, oin azkenien komenta duzu, erekinen garbitzaileko kontratu horretan, abuztuaren batetik aurreikusita dagoela, ez da, astea. Hor duda bat daukat, nik, uste dut kompetentzia plenoaren adala, horregaitik pleguak bebai onartu duguz plenoan, zalantza da, nire zalantza da, gure zalantza da, amendik aurrera kompetentzia plenokoa izan barik, alkatearena izango da zuzenean, epe horrek murrizteko. Ez dakit. Zuen esku dago. Zuen esku dago eskuduntza hori ematea alkateari, tramite horiek, badakizue arlo teknikotik komendio hori eman dugula, baina zuen esku dago. Guk uste dugu, beti ere gai horietan jarraitzen badira gure iritzi teknikoak, formalismo horiek betetzeko, dokumentazio guztia dagoenean esleitzea eta horrelakoak, alkatearen esku egotea harinagoa egiten duela kudeaketa, baina
batzorretan esan bezala, zuen esku dago. Hori da gure gomendioa, baina gure gara politikaria. Ba, nik nabardura hori egitea nahi nuke, ez da, zelan, abuztuaren bateko epearekin ja hor dago markatuta, nik bai uste dela garrantzitsua jakitea plenoak eukin behar badau, jarraitu behar badau kompetentzia horrekin, edo amendik aurrera ja, alkateari emon. Zure buruan ja badau, kasu abuztuaren bateko epea. Osea, plenoko kompetentzia bada, Zehazteko panorama eta ez egorteko txartu ulertzerik. bai. Mikele komentatu dituen epeak, nik prestatutako epeak dira, eta dira dena ondo badoa gutxieneko epeak. Abuztuaren batean ni nago porretan. Osea, eta nik egiten dut gauzariek. Osea, zentzu zibili. Osea, hor egongo litzateke dana ondo badoa prest formalizatu alizateko kontratua, baina, seguruenik, iraiera arte, edo, abuztuaren amaiera arte, ni bueltatuko naiz abuztuan, egin ahal izango dira gauzak. Eta gero, hori, delegazioen arira, ezin da izan hemendik aurrera izango den, ala ez, plegu bakoitzeko zuen erabakia izango da. Orduan, aldi baterako erabakia da, honetan nahi duzue, bai, ez, hurrengoan nahi duzuen, bai, ez. Orduan, ez dioz, zuek onartzen baduzue, guztietan emango diegu Mikeli, aztertu dezakegu, baina berez, hori ez da planteatu alkatetzatik, orduan, beti ere plenoak erabakiko du hori, osea, ez duzue kompetentzia hori galdu, baina. Eskerrik asko, Marta. Bai, Mikel, amaitu duzu. Bai, eman dugu gure iritzia, gai honen inguruan. Bale, bai. Nik komentatzeko, baina nahi bat zuen berba. Bai. Batetik igual azkenengo puntua, organiko gita erabaki aldetik erabaki bat hartu behar dagoelako plenoak, zen nahi dut. Komentatu da nola plenoak kompetentzia daukan ez gai honetan, hau da, plenoa dauka kompetentzia pleguak onartzeko, eta baita ere plenoa dauka kompetentzia kontratazio mailak ematen duen irizmen hori, teknikoa dela, hori balidatzeko edo ez. Orduan, plenoa dauka aukera tramitazio aldetik azkarrago joan ahal izateko, alkatetxan kasu honetan delegatzea, edo ez, erabakitzen duena. Honetaz, lehenguna ditzen genuen batzordean. Eta nik argi esan nuen, hemen daudela bi gauza. Bat, langileri aplikatuko zaien gauza bada, orduan, segunetan noiz hartzen diren erabakiak, egun bakoitzeko, diru galga hori izango dute langileak. Langileen ikuspuntutik, harinago joan hau, hobeto. Bigarrenik dago, eskuduntzak edo kompetentziak. Zilegia da, nahi baduzu zuen partetik, esatea ez, nik uste dut formalagoa dela, plenoa berak onartzea, azkenean kompetentzia plenoakoa delako. Ordan, bi aukera dira zilegiak eta balidoak. Nik esan nuen, ni ez noala polemiketan sartzen honegaitik. Danon arteko adostasuna badago, egin aldugula, kontratazio mailak esaten duena, egikaritu eta listo. Egongo baldin bada polemikaren bat edo pegaren bat edo etxakiren bat, ez daukate inolako ez gogorik ez interesik horretarako, eta usten du plenoaren kompetentzian baitan arlo hori ere bai eramatea, eta jazta arduan, danon artean plenoan erabaki behar dugu, zer da nahi dena. Ez dakit nahi duzen orain erabaki, Markel nire galdera da, ia nola hau izango den, ustaian zehar, ia pentsatu alden eta maiatzean erabaki, kasu honetan, tramitazio horren azkeneko ekikaritzea, nire gain ustea edo, edo pleno horretan izan behar da, derrigorrez. Orain onartu dezakezue, bestela onartu dezakezue datorren plenoan, eta gainera uste dut hor dagoela jarrita formalizazioa egin daitekela abuztuaren batean, baina
formalizazioak ez du behar plenoaren oniritzia behar du esleipenak. Orduan, esleipena egiteko hori bilego gara ekainan ustaian, eta hor bai dago plenoa. Gainera uste dut ustaian plenoa dela 15, ez da, edo lehen 15aldian. Orduan, igual momentuz ez da suertatzen arazoa, erabaki dezakezuela aurrerago, eta gainera uste dut plegoetan dagoela sartu eta ja onartu duzuela, baina bueno. Baina bueno, onarte duzakezuela orain, edo datorren plenoan, edo urrengoan. Bueno, orduan nire proposamena entzundako entzunda, usten dugu gai hau batzordetan debatitzeko, hausnartzeko, eta maiatzean hartzen dugu erabakia, plenoak formalizatuko duen, edo alkateak. Uste dut hori dela, momentu honetan berba egin dugunen ostean, formularik onena, erabaki hori maiatzean hartzea. Danala, esan zingo maiatzeko plenoan erabaki hori hartzea, baizik eta berrestea, hartu egin dugu gaur. Vale, bueno, hori asinengo puntua dagokin ez gero. Bota dozu... Bueno, nahi dozu. Bakarrik argitzea gauza bat, aipatu indozue musika ekipoarena, eta lizitazioa ataran behar dela, eta ez dakiz zer, batzordian konbentau indanez, erabiltzen dugun ekipoa da ekipo zahar bat, udalarena dana, voluntario batek konpondu eban bere momentuen, eta ez deko inungo kosterik, erabiltzen dugu hileko azoketan hemen egiten danan, Ramadan jaian, herri baskarietan, eta elkartiek ipintzen deurie, lagundute, eta horregatik ez da lizitazioa atara behar, ze ez deko inungoko kostorik. Parkatu, nik esaten dodana da, eta taldeak, zuen taldeak bilduk urteetan eskatu dabena da, adibidez jaietarako musika ekipoa, talde potente bat etorten danean, kontzertu potente bat egoten danean, hor musika ekipoa dirutza bat izaten da, 6.000 euro, ikusi dugu sorti faturak, 10.000 eurokoak, kontzertu bateko musika ekipoa, adibidez, 10.000 eurokoa, ikusi dugu. Orduen, eskatzen duguna, eskatu edo, behintzete kontutan hartzeko, ez da, urte guztiko musika ekipoa horrelako kontzertuetarako erabiltzeko esleipenera ateratzea. Zer, azkenean, edozein azoka txiki edo jaialdi txiki edo ekitaldi txiki egin behar izen ezkero bordau musika ekipo txikitxo bat eta horrekin ja nahikoa da. Baina ja gabiz berbetan kontzertu baterako gaur adibidez kontzertuak dauz Atrain Amatinako jaixetan eta musika ekipoaren alkilerra nik ez dakit zenbateko izango da, baina izango dira diru bat izango da, dirutzat izango da, dino de 5.000, 6.000 edo ez dakit, buruz nabil. Gero hori gaurkorako datorren zapatuan bebai, kontzertuak dauz, gero santrokazak datoz, horretaz aparte gero auzoetako jaixetan bebai, bai Mendiolan jaixek egiten diez etorten da talde bat, Gaztelun bebai igez begin zanalako jaialditxo bat gabez, gero San Salvadoreko jaixetan bebai kontzertuak eta goten diez, eta hor alkilerra ekipoarena egiten da, eta horrena esatean nahi naben, esleipena horrena, Bai, gauzie da, kontzertu horietarako talde bakoitzak eskatzen dauela bere raiderrean ezaugarri zehatz batzuk. Orduan, lehen di jakitie zer nolako ekipoa behar izango dugun kontzertu bakoitzako ez ezin da jakin. Lizitazio bat ateratzeko ipinen behar dozuz zehatz mehatz ze ezaugarriak agertuko direzen, eta ez da posible ze jai batzordiek proposatzen da ze taldiek etorriko diezen, ze ezaugarriak behar dituzten, eta hori agertzen da raiderrean. Orduen, aurretik ezin da jakin. Hori nahi dugu egin, baina momentuz ez da posible. Ez da berdine zutagartaldie, edo gaur eukingo dugun matizenien parabelun, bakoitzak eskatzen dau bere beharren neurriko ekipo bat. Orduen, ezin da urteko lizitazio bat atara horrengatik.
Nik ulertzen doaz zailtasunek, eta orain arte ondi ez bebai zailtasunek. Orain arte ez bat atera, da arrazoi bat horregaitik, eta beste arrazoi bat, teknikariape bai, dabizelako topera, eta horretarako denpora behar da, pentsatzeko. Baina, bueno, izen da zuen taldeko aldarrikapen bat, eta horregaitik motzatzen dugu. Aldarrikapen hau lehendi datorrena da, Mikelek ezagutuko dau, suposatzen dut, oin zer esango dau, baina, bueno, berak urte askuen ibili da horren atzetik ez da, eta horreitik atera dut ona maiganera besterik ez. Bale, bueno, bai, apur bat jarraitzeko azalpenekin. Bueno, batetik bota zu faltan dokumentazioe, bueno, hemen dauz gauza ezberdinak. Orokorrien urteko plangintza hori urriko gobernazio batzordeko dokumentazioen dago, inongonaz repasatzen, eskuragarri dau. Eta horre figatzen bazara, badau ipinite, aurtengo azarorako dau ipinite azpiegiturak kultura. Azaroan licitazioa ataratzeko. Orduan, inot. Hori bai izen da, zuk esan duzun moduan, historikoki eskatu izen dugun gai bat, eta, bueno, oin arte lanketarik ez dauen aukin. Hildo honetan, lehengo urteko udazkenean edo ja, kultura batzorde zailetik, aritu ziren egiten apur bat errepikakorra ziren gastu horien zerrenda bat, kuantifikatzeko, jakiteko urtean fijoa zeintzu ziren, karpak adibidez, komunak adibidez, orduan badaukagu hor lanketa prebio bat eginda, eta ikusten duzu moduen urteko programazio honetan azarorako daukagu harri ikusita pliego horrek ateratzea, orduan, bueno, hor daukagu harri ikusita, eta landuko dugu, orduan, bueno, aspektu horretatik hori. Gero, beste gauza batzu bota zuzena faltan, argiteriaren kontratuarena, argiteriaren kontratua gu sartu ginenean egondana mantendu izan dugu, ez dugu guk egin kontratazio berririk aspektu honetan, eta bai, azken finean licitazioera ataratzeko baldintzak betetzen dauzen egin, udalak bebai atara beharko dauz, eta, bueno, apur bat aurretik prestalezi dute aukin dugu zen horrek lantzen dugu zenien, hori bebai atara beharko da, noski. Eta gero dokumentazioei dago gizionez bebai, komento duzu, gaur azaldo dugu zen, edo azaldo dutezan, hiru esleipen hauetan, ez dagoela dokumentaziorik, nik lehenko hastien batzordekidei bota notxien dokumentazio guztize, ekarpenak jasotzeko aukire, emoteko aukire aukine bien, horietako baten komunikazioan alorrean ekarpenak egon ziren eta egin baten kontuan hartu dira, orduan, ez dakit non botatzen duzun faltan, gaurko plenoko dokumentazioan ez dauz hartuta, baina alderdi guztietako ordezkariateko dokumentazio hori, eta aukin dugu aukera ekarpenak egiteko, orduan, eta gainera kontutan hartu behar dugu, ez dela plenora eramateko gai bat, ez, orduan, bueno, hala ere, nahi izan dugu partekatu batzordean, ekarpena jaso duguz, ez dakiz zer gehiago gainatu alan, hau da, hartu baldin badira ekarpenak, ez dakiz zer gehiago gainatu dugun. Bueno, hori zuretako nahikue bada, nahikue izango da, baina ez da normala gai ordeneko punto batean dokumentaziorik ez eukitzea, bakarrik tituloa, eta zuk uste badozu batzordeko dokumentazioa nahikue dala, batzordean tratatutakoa, dokumentazio hori sartu edizu plenoko dokumentazioan. Tolan dano jakingo dugu, gaur, punto honetan, zeri buruz egingo dugun berba. Baina, gai ordenean punto bat jartzen badozu, eta inongo dokumentaziorik ez badozu sartzen, zutako hori nahikue bada, bale, nahikue da. Esaten dozu bai, aportazioak eta egin zirela, tal, guk EAJ-tik denbora behar dugu, plegu hauek eta aztertzeko, eta suposatzen dut, baloratuko dugu zela, eta gero gure eritxe emango dugula. Hori gure eskumena da,
eta guk holan jorratuko dugu. Aurrerantzean, ze ulertu dut, igual ez dut ondo ulertu, baina haitu dut, zelan batzordean tratatu diezen horre gauzak, ekarpenak egin ziren, eta onja publikatu diez, eta onja danon adostasuna dauen bezala, ez da? Hiru esleipen hauetan. Eta ez barkatu, guk gure balorazioa egingo dugu, hemendik eta aste batzutara, esleipen bakotzenarena eta gure iritzia emango dugu, beti be errespetuz. Komenta duzu bai, nik musika ekipoko esleipena eskatu dut, ze azarorako aurreikusita omen dago infrastruktura, kulturako infrastruktura, orokorrean esleipena ateratzeko. Kulturako infrastruktura oso luzea da eta oso zabala, ez da? Hor sartzen diese karpak, komunek, baiak, falta egin eskero sanblazetarako adibidez, baina musika ekipoa ez dakit sartzen dan infrastruktura horretan, edo ez, horretik esan dugu. Musika ekipoako alkilerra, komeniko zala sartzea, baina, horre lan asko egin beharko dabe teknikariape bai, eta, aber ze sartzen dan. Baina, ez dut ondo ikusten, esati infrastruktura moduen ja sartuta dauela, eta nire faiu edala, ez konturatzie, batzorde baten esan zana, eta orain, pleno honetako dokumentazioan sartzen ez dana. Besterik ez. Bale, ez dakit, azkenengo azalpen moduan, batzorde baten aurretik denborarekin, estipulatzen den denborarekin bialtzen badie dokumentuek, eta ekarpen, esaten da nien, ekarpeni dau komentatzeko, mejoratzeko eta bar, botaten da nien zeo zer, eta gero ezer gehiago, nik ulertzen dut, ez dakit, ez dauela kritikatzeko edo mejoratzeko edo punturik, nik behintzat ekarpenak egoteko aukera daunean, ez badaldin badau kontrako ezer, orduen nosarti itxaron biot aurrera juteko, ez da? Hori batetik, orduen nik usteot, hori gero karpetan sartxena, nahi baduzu, evidentemente, esaten dugu teknikariei plenoko karpetan gaineratzeko, eta operatibo bada dezinegotzi guztientzako aukitea plenoko karpetan, tranquilamente igotzen dugu, eta ez da barazorik. Badaukazu alderdi guztio, baina, igual bere zuen artean hasi bialtzen, onartzen dugu mejora hori, informazioa kudatzerako horren. Eta gero azpigiturena bukatzeko, musika ekipoena, Monikak azaldu dau, zelako zehaztasun berezia daukaten musika ekipoek, hor, komentatu izan da, igual gauza batzuk oinarrizkoagoak direnak igual horrek igual identifikatuta igual hori bai esleipenena eta gero ekstrak aparte, hor teknikoki zailtasun handiak ikusten dabez, zelan kuidatu egora, orduan, debate horren edo prozesu horren baitan, evidentemente, albaldin bada sartu, sartzen dugu, eta ikusten bada ia bidera zina dela olako formato baten sartzea, hori izango da. No, yo simplemente para concluir con el tema de los equipos de música, simplemente, esto creo que lo deberíamos de trabajar en comisión para llegar a un consenso todos juntos. ¿En qué sentido? En el sentido de que, claro, lo que acaba de decir Mónica es una realidad. Hay grupos que igual el año que viene otro grupo o esto, o como propuso en su día Iñaki también, igual otro grupo distinto y ese grupo tiene otras necesidades, ¿no? Yo creo que lo deberíamos más de enfocar en las actividades que tenemos a nivel deportivo y cultural, como carreras, partidos de pelota, cosas de ese tipo. Entonces, como propuesta, creo que es donde tenemos que enfocar ese pliego, porque sí es una realidad que viene desde muchos años atrás, que es que se van contratando para eventos pequeños que sí hay una necesidad. Entonces, eso es lo que tendremos que valorar entre nosotros todos como políticos, qué es lo mejor para nuestro municipio, y en este caso es lo que siempre he dicho, el control del gasto, y es una manera de solucionar este tema, o sea, y ya está. Ni bakarrik aipatzearen legoren puntuan egin den kritika
apur bat argitasunak emateari, lizitazioen plangintzaren inguruan, nire ustez, aldez aurretik batzordetan baldin badago informazio guzti hori, eta horren berri emate baldin bada, informazioa badago, hau da, plenora ezin gara ibili ekarten batzordetan deko guzen txosten guztiak eta auta beste, plenoet etorri behar dira, erabaki behar diren txostenak, eta bar da. Zentzu horretan, lantzen ari den gauzen kontu emote baldin bada, kontu emotea da. Besterik ez. Hau da, hori informazio badauko alderdi guztizok. Ez da zetan ibili behar errepikatzen, oin. Kontu ematen horretan, agertuko balitzake, esleipen bat, ez da zer, ez da landu inungo batzorden, arrazoia, kritikatzeko izango zen, baina hori ez dago heinean, ez dago logikarik kritika horrek. Hau da, aipatu dugu pleno honetan, behin baino gehioten, legintzaldi plangintza bat lantzen ari garela. Aipatu dugu, behin baino gehioten. Etorriko da, legintzaldi plangintza hori etortzen baldin bada, plenoak erabakitzeko dokumentu hori. Alde aurretik ez dago batzorde horretan lantzen ari garen dokumentua mundu guztiei bota beharrik eta ez dakizer badakizer horren berri emateko. Hau da, eske bestelan, inundatzen dugu plenoa dokumentuz eta bar, ez deko logikarik. Berri ematen da, kasu honetan, ulertzen honik, berri ematen dela mundu guztiak ezagutzen ditugun elementu batzun inguruan. Eta dokumentazio baldin badago, zertarako reproduzitu behar dugu. Ataskatzen dugu. Kritika onargarria da, ez baldin, aipatzen baldin bada gauzaren bat, horren berrik ez daukaguna. Logika hori eskatzen dago, Nik eta guk gure taldetik faltan botatzen dugu, bota izan dugu gaur, ze pleguri buruz, ze egutegiri buruz berba egin behar genuen. Eta dokumentazio falta hori. Eta barne antolakuntzarako eta informazioa danak ukitzeko, nik uste ez dela esebe kostetan, batzordean tratatzen den dokumentazio hori plenoko karpetan geistea. Eta listo, eta arazoa gitxi hau. Dokumentazio guztia dau, informazio guztia dau, gardentasunez jogatzen dugu, eta listo, hori faltan bota izan dugu, eta besterik ez. Galdera da, eman denien azalpenetan, aipatu diren esleipen zeretan, asmoetan, plangitzetan, eta aurrez hitz egin landu gabeko gairik agertu da. Informazio faltari daukazue, hori da galdera. Ze informazio faltarik ez baldin badako zuen, kritika horrek ez deko zentzunik. Bakotxak eman du bere, hori, iritzixea bai, eta bakotxak ulertu nahi bezala. Nik guk eskaera hori egin dugu, eta emoten dago molestago egiten da, bela, jazta bai, azkeneko hitza beti zue, eta nik usteot, gauzak hartu behar dizela naturaltasunez, eta eskaera bate egon eskero, plenoko zati bategaitik kontutan hartu, apuntatuko dugu, urronokoan ez da pasatuko, eta listo, eta jazta, eta danetako asko zobeto. Bueno, nik uste dut nahiko itxegin dugula gai honetaz, bakoitzak bere iritzia saldu dugu, behin baino gehiagotan gainera, nik uste dut azken filan herritarrak nahi dabenak pleno honen jarraipena egin txungo da bela batzun da beste iritziz, eta nahiko argipena gondiela orduan aurra egingo dugu. Dekretuen puntura sartzen gara, mosgarren puntua, ez dakit norbaitek badekon zerbait komentatzeko. Bai. Bueno, el decreto número 2024-00234. Adjudicar contrato menor referido a la persona con el siguiente valor, un importe de 5.989,50. El objeto de contrato es realización de los proyectos de actividad de los bares del Polideportivo de Astola y campo de fútbol. Bueno, aquí tengo dos preguntas. Una es, el bar del Polideportivo de Astola, ¿el proyecto de actividad es para qué? ¿Para poder seguir el procedimiento de licencia? Porque claro, hemos sacado a licitación el día lunes sin tener todavía licencia de operatividad. No sé si es legal o no legal sacar una licitación sin todavía tener licencia de actividad. Como ya sabemos, en ese bar no ha existido licencia. Y es una cosa que lo comenté en la comisión pasada, cuando te dije por qué motivo, cuando yo era concejal de deportes en el ayuntamiento,
no quería abrir el bar. ¿Por qué? Porque no quiero jugar con la salud de los trabajadores, que sé que ahora se está trabajando para corregir y subsanar eso que había. Entonces, lo que me extraña es que se saque a licitación y ahora estamos hablando del proyecto de actividad, que todavía no tenemos una licencia. Entonces, no sé cómo se va a justificar eso a la hora. Vale, bueno, igual Markel ematen ditu azalpenak, berak esango du. A ber, hemen pentsatu taberna hori dagoela udal eraikin batean. Hortaz, eremu, osea, leku horretatik aterako bada etekin ekonomikoa, ba hori lizitaziora atera behar da. Vale. Hori da gauza bat. Piztuta dau. Badago, bai, vale. A ber, komentatzen nengoena. A ber, alde batetik, leku publiko horren ustiapena lizitazioara atera behar izateak, ba, hori, eskaera horri dator, ba, etekin ekonomika ateratzen denean, gure ondaretik, ba, hori, aukera eman behar zaielako, biztanleriari, ba, hori, prozesu lehiakor publiko eta argi batean, ba, parte hartzeko. Vale, hori dago alde batetik. Gero, bestetik, edo zeine aktivitate aurrera eramaten denean, ba, legea bete behar da, ondo, baina momentuz, aktivitate hori ez da aurrera eramango. Gainera, gauza bat da, guk esleitzeko prozesu hori egitea, eta beste gauza bat da, hori martxan jartzea. Guk ez dugu baimena emango hori martxan jartzeko lizentzia baino lehen. Eta gero, bestalde, lizentziari dagokionez, osea, guk ez diogu geure buruari lizentzia ematen, azkenan guk ematen ditugu lizentziak, orduan, zer kontratatu da? Ba, bulego teknikotik kontratatu da, ba, taberna hori, bueno, edo lokal hori aztertzea, taberna egoteko zer behar den, ba, proiektu batean esartzea, eta orduan, ba, Aitor dabil hori egiten, eta hori kudeatzen, gero, hori izango duzu, igual pleno honetan ez daude, eta datorren plenoan egongo dira, dekretu batzuk ba, lanak kontrolatzen, bueno, alden enean baliabide publikoek eginda, Aitor da gure aparejadora, dabil lan horiek guztiak kudeatzen, eta lan horiek izan da, Aitorrek ematen du lizentzia. Osea, berak lortuko du, ba, lizentzia ateratzeko behar diren, ba, ez dakit, egoera hor egotea. Orduan, ez kezkatu, bai, guztiz legala da, eta taberna hori ez da martxan jarriko, ba, geure legeek eskatzen dituzten gauza guztiak prest egon arte. Vale, perfecto. Luego lo del campo de fútbol, se va a hacer lo mismo, supongo, por lo que acaba de comentar Markel. ¿El bar del campo de fútbol también va a salir a licitación? A ver, en el Ayuntamiento de Abadiño estamos en un proceso de pasar, digamos, a limpio todos aquellos servicios, que cumpliendo los requisitos para sacar la licitación hay que sacar, y en ese camino, pues ese será un paso el que tenemos que hacer, está claro. Luego, esperad un segundo, es que tengo el otro decreto, hostia, aquí. Así. Bueno, primero que todo, comentar que a lo largo de las fiestas, en este caso, hay mucha gente en el pueblo que está muy contenta en el sentido del valor de cada una de las cosas que se han hecho, de las actividades que se han hecho. Ya se lo comenté el otro día a Mónica, que había gente que se me había acercado y decía que estaba muy bien. ¿En qué sentido? En el sentido de que la gente así sea un poco más consciente, porque muchas veces pedimos y no nos damos cuenta del gasto real que tiene las cosas dentro de la fiesta. Y al hilo de esto, pues sin más, lo único, una propuesta que me han hecho desde la calle es lo que estábamos hablando. Ahora, el tema de infraestructura, igual también sería, a futuro, sería bueno ponerlo para que así, un ejemplo, escenarios, equipos o lo que sea, que estuviera el valor total de todo ello. Y luego, lo único es que no sé si es por cuestión de rata o qué, el
el último decreto, el 277, aparece un importe de 3.751, en el cual dice actuación del grupo Baranduegui Romería, ¿no? Y entonces aquí, sí, el 277. Y entonces luego aquí aparece en el día 15 de mayo, aparece, y luego en la tabla de está dividido en dos conceptos, pero claro, así, o sea, Barandegui y Romería, y no coinciden en el valor, entonces más que nada por si hay un error se corrija. Aparecen 3.751 y luego aquí aparece 2.178 de Barandegui y luego la de Romería aparece 1.300 euros. Entonces, claro, al sumar las dos cantidades no llega a este valor, son... en el decreto hay casi 300 o 400 euros más, entonces no sé el motivo, porque en los otros sí coinciden, los otros decretos que hay referente a lo de las fiestas sí coinciden. Entonces es más que nada para que lo miren si a nivel técnico ha habido alguna errata o lo que sea y que se corrija, más que nada. Miquel, Beranduegui, esa parte que está diciendo Pacho puede ser de San Blas, Sí, no. porque Santrocas. me refiero al punto ese que acabas de decir, en lo que el pone decreto. objeto del contrato de actuación del grupo Del dentro de las fiestas de Santrocas. Vale, pues lo voy a mirar y... Y claro, luego aquí sí Sí. aparece, pero aparece otro valor, 2.178 y 1.300. Entonces dije, pues igual es que lo han dividido porque uno es equipo y el otro es eso. Entonces, claro, sumo los dos valores y no llegan, no coincide. Llegan a 3.400, 3.000 y algo. Entonces, más que nada para que se mire, por corregirlo, sin más. Si te parece bien, lo miramos sí. Y en la Bachorde de Cultura lo comentamos y lo aclaramos, perfecto. ¿Vale? Y la de la infraestructura, sí, este año no hemos llegado a tiempo, pero tomamos nota para vale. Añadirlo en siguientes programas de fiestas, ¿vale? Vale, perfecto. Venga, es que casco. Y en principio no tengo nada más. Bai, Mikel, zuek dekretutan zerbait komentatzeko? Ez, dekretutan ez deko zer. Orduan, pasatuko gara azkenengo puntura, galderak eta askariak. Patxo? Sí, bueno, al hilo del tema de las licitaciones, lo comenté luego en una comisión, ya en plan... cuando habíamos terminado la comisión, pero yo creo que sí sería conveniente, ya que vamos a sacar licitaciones de locales municipales y todo eso, sería conveniente también sacar a licitación, y esto es darle prioridad al 100%, el tema de las aseguradoras. Porque claro, a día de hoy siempre estamos dando, cada vez que hay algún evento o cada esto, y eso no está licitado. Entonces sería bueno sacar a licitación, y porque yo la última vez que vi el listado, aparecía simplemente el frontón de aquí de Selayeta, el de Matiena no lo tenían dentro de este. Entonces, lo que quiero es que dentro de la comisión de gobernanza, donde sea, se valore todo eso y que estén todos los locales, porque tenemos muchos locales a día de hoy, y lo que no quiero es que nos llevemos un susto, no pasa, pero que espero que nunca pase, pero que esté todo correctamente y para sacar a licitación cuanto antes ese tema, porque es algo que es muy importante, el tema de las aseguradoras. Entonces, para que lo tengamos en cuenta. Bueno, aquí en principio hay dos cosas. Una, que a priori pues los seguros que tenemos sí cubren todas las instalaciones y las actividades que tenemos, pero al mismo tiempo sí que es cierto de que ahí hay que trabajar no sé, con más efectividad, porque al fin y al cabo lo que se ha hecho hasta ahora ha sido renovar automáticamente seguros, y evidentemente por una parte hay que sacar la licitación, y por otra parte renovar seguros sin mirar ni las condiciones ni las prestaciones ni llegar a ser eficiente, pues no es lo mejor. Entonces eso hay que hacerlo, está claro. Ahora habrá que ver, como ya hemos enseñado antes, y eso es una realidad que tenemos en este ayuntamiento, hay un montón de cosas que hay que sacar a licitación, pero los recursos que tenemos pues son finitos, pues habrá que priorizar de todas las cosas que hay que hacer, pues cómo ir haciendo. Entonces,
pues bueno, tenemos que seguir hablando en gobernación a ver cómo dar prioridades a esos temas. Y otro tema que tenía... Vale, Gonzalo. A ver. Bakarrik aseguruetan gauza bat, nik aseguru kontu bat bakarrik, baserria, sokena eta bar, ganadun feriak eta beste. Azkenengo San Blasiko ferian eta bar, lorrakokin eta hitz egiten, azkenengo 2 urtetan egon diren ganadu istripuekin eta bat eta beste, agertu dira arazoak aseguruekin, herri askok asegurua daukalako era orokor baten eginda, eta gero horiek ez dira kubritzen eta bat eta beste. Orduan, ni ustez bi gauza dira. Alde batetik, esleipena atera behar dira, baina bestetik, aseguru guztiak egin behar dira aktualizatu gaur eguneko beharrizenetara. Eta niretzako askoz importanteagoa da, aseguru guztiak egunean jartzean gaur eguneko beharrizenetara tipologietara, eta gero ez deitu. Ze gauza dana batera nahi baduguta, ez dugu ingo seguramente ez bata, ez bestea. Ze gainera, dira oso epigrafe teknikoak eta oso zehatzak. Eta horrek denbora eramaten dago. Eta gainera, bereziki, pista asko emango dozkuz, azken egurtan sortu diren arazoak eta bat eta beste. Aseguru etxeak espezialista gauza baten baldin badira dira, ies egiten erantzukizionetik. Eta zentzu horretan, hori argi eukin daigun. Zein da lehenengo kontua? Lehenengo kontua da, benetan, dekoguzen aseguruak benetan egunean jarri, istripu potentzialakin, tipologiakin eduta beste, eta gero ez dituko ditugu bai. Baina lehenengoa, Bai, bueno, hemen gaineratzeko, badaukagu aukerare bai prozesu hau egiteko zentral de compras delako horrekin, horrek egizkenan egiten duena da, Bizkaia mailan zerbitzu antzeko edo beretsua direnak bateratu eta esan daigun parte batzutatik behintzat optimizatu, eta horbe badaukagu aukera horren baitan sartzeko hau, orduan, hori da beste aspektu bat kontutan hartu beharko duguna, egoera hau kudeatzerako orduan. Vale. Bueno, el otro día leyendo una noticia y algo que me causó un poco de duda, con el tema de Abadiño acaba las mejoras de iluminación, duchas, taquillas, ¿no? Entonces hay una serie, se espera del bar del Polideportivo, que ya lo hemos hablado. La parada del Polideportivo Técnico de Astola da lugar en la Semana Santa, permitiendo iluminación, etc. Del mismo modo se ha procedido a la limpieza de cristalera, externa, labores, esto estaba todo contemplado en el pliego. En otro orden de las cosas, el equipo de gobierno está también trabajando para el bar del Polideportivo de Astola. Bueno, esto salió el 16, no se había llevado a comisión, por eso es que me causó un poco de perplejo el escuchar esto, pero bueno, poder disfrutar del servicio, claro, siempre tenemos que mirar a el tema, sobre todo, del beneficio de nuestra ciudadanía, en este caso de las personas de Abadiño y de alrededores. Y luego, por otro lado, el conflicto laboral. Los responsables del equipo de gobierno han conversado estos días con las personas trabajadoras en huelga en el marco de la negociación del convenio sectorial de Vizcaya. El ayuntamiento les ha comunicado que además de devolver el dinero a las personas usuarias, no pagará a la empresa por los servicios no prestados durante los días de huelga. En este sentido, se ha comprometido a tomar medidas administrativas necesarias en el ámbito de su competencia y ofrecer. Mi pregunta es, ¿a qué tipo de medidas se refiere? Porque luego al finalizar firmas tú la nota de prensa. ¿A estas medidas de decir que no se les va a dar el dinero a la empresa o eso? ¿O a qué tipo de medidas administrativas? Vale, bueno, aquí, como ya comentamos en un pleno anterior, dos conflictos, digamos. Uno, el que es el general, el que está generando estas huelgas, que es el convenio de Vizcaya. Aquí lo que entendemos es, hablando con las personas trabajadoras que están de huelga, que nos decían, joder, al final estamos haciendo una huelga y la empresa, si recibe
el mismo dinero, pero luego además se ahorra el pagarnos el sueldo de esos días, pues entonces la huelga no está haciendo el efecto que quiere causar en la empresa, incluso solo en las personas usuarias, que son las personas a las que no quieren afectar. Entonces, claro, nosotros comentamos, a ver, jurídicamente, eso cómo había que repercutir a la empresa, porque evidentemente tú estás pagando por un servicio que luego no te están dando, no tiene sentido que como ayuntamiento les paguemos, ¿no? Entonces se consultó en los servicios jurídicos del ayuntamiento a ver aquí la ley que te deja, y lo que te deja es, pues evidentemente, no pagar por un servicio que no te han dado, y luego el servicio tiene costes y un beneficio industrial, y el beneficio industrial es un porcentaje. Entonces, si la caja de los costes es menor, el dinero absoluto del beneficio industrial tiene que ser menor, manteniendo el mismo porcentaje. Entonces, eso es, pues, formalismo. A nivel formal, eso. Vale, John, el otro conflicto es, como ya lo comenté, es que, bueno, pues hay personal en el ayuntamiento que, bueno, dice que hace funciones que son superiores, digamos, a la categoría que tienen establecida, bueno, pues históricamente, digamos. Entonces, lo que dicen es que eso no es justo. Entonces preguntamos a ver también en los servicios jurídicos del ayuntamiento a ver qué se puede hacer para, si se cerciorara de que esa situación no es justa, cuál es lo que el ayuntamiento podría hacer. El ayuntamiento, hasta que acabe la licitación, no puede hacer nada, y la opción es que, como alguien ya ha hecho, ir a los tribunales a reclamar, y que sean los tribunales los que determinen si realmente está en un puesto o una función superior, y entonces, por consiguiente, la empresa tendría que pagar en este momento de su bolsillo, y después, en la siguiente licitación, el ayuntamiento tendría que tener en cuenta eso para sacar la licitación. Un poco eso es lo que hay. Yo eso lo entiendo, Miquel, pero como bien sabes, y eso lo sabes tú, que la adjudicación de este nuevo contrato lo dice claramente su nombre, prestación de servicios. Antiguamente estábamos en una gestión integral. Claro, ¿qué supone una prestación de servicios? Que si la empresa no te da el servicio, no va a cobrar. Por parte nuestra no tenemos por qué pagar ese servicio que no se ha dado. Entonces, por eso me extrañó el decir nuestra parte administrativa. No, nuestra parte administrativa ya está marcada dentro de ese pliego. Y como está marcada dentro de ese pliego, a mí lo que no me vale es que queramos a los trabajadores decirles, no, es que nosotros estamos haciendo. No, nosotros estamos haciendo como ayuntamiento nuestra labor. ¿Cuál es nuestra labor? Que si la empresa no presta un servicio, nosotros no tenemos por qué pagarle ese servicio a la empresa. Cosa distinta a lo que estábamos anteriormente, que era una gestión integral. Bueno, y luego al hilo de esto, la otra pregunta, pero bueno, ya me has contestado parte de ella, que es, ¿estamos realizando mejoras en las instalaciones para ofrecer servicios? Además de las inversiones, para dar un buen servicio es necesario que las personas que trabajan en ellas tengan condiciones dignas. Entonces, claro, condiciones dignas, ¿a qué te refieres? ¿Con qué tipo de condiciones? ¿A eso que acabas de nombrar o...? A ver, dos cosas. Una, creo que hemos dicho, en el sentido de lo de la prestación de servicios, de que el ayuntamiento no va a pagar por un servicio que no ha realizado. Yo he dicho lo que has hecho tú ahora, quiero decir, no he dicho nada nuevo ni nada, he explicado, porque las personas trabajadoras, y por ende entiendo que toda la gente que ha hablado con esas personas trabajadoras, se dice que claro, porque nosotros hacemos huelga, pero luego al final ellos reciben el mismo dinero, como si pues ellos siguen recibiendo el mismo dinero y tal. Entonces, para mí es importante explicar lo que tú has explicado ahora también, que es que no van a cobrar. Eso es importante a la hora de tener en cuenta en cómo va la huelga, pero como información, sin más. Y luego, claro, pero es una información, pero es una información objetiva, ¿no? O sea, es la realidad de lo que hori bat, taguero. Joder, el último se me ha ido un poco. Lo último. Bai. Claro, están negociando un convenio sectorial provincial, en el que ya, si os acordáis, hace no mucho
no sé, un par de años o 3, hubo una serie de huelgas. Desde aquel entonces las condiciones, o sea, casi son iguales y han pasado 3 años y entonces, evidentemente, las condiciones laborales pues no son las más dignas, al igual que hemos hecho ahora mismo con el servicio de limpieza de edificios, que hemos mejorado las condiciones, pues vemos que en algunos sectores, en algunos convenios sectoriales, pues las condiciones no son las más ideales. Y cuando la gente no tiene unas condiciones de trabajo que se estimen dignas, pues hay conflictos laborales y el servicio que se da pues no es el mejor. Eso es, creo que lo que he dicho pues es bastante lógico. Eso es lo que se quería decir, ni más ni menos. Claro, pero al hilo de esto, el decir condiciones dignas, el decir todo este tipo de cosas, o sea, y luego aparte que cuando se manifestaron aquí, porque los trabajadores inclusive me llamaron y me dijeron, oye Pacho, es que me dice el alcalde que es que no se ha metido en el pliego las cosas, que no se ha trabajado bien el pliego anterior. Entonces, una persona que soy yo, que ha luchado por eso, y por eso traigo siempre documentación, cuando pregunté la primera vez, antes de iniciar el proceso de pliego, en el pliego anterior de gestión integral, ¿cuántos trabajadores hay que absorber? Me pasaron este listado, 35 trabajadores. Cuando les dije yo, en ese caso, a la persona que nos asesoraba, en este caso a toda la gente ahí, le digo, a ver si vamos a tener más gente en la instalación deportiva que aquí, que en el ayuntamiento. Luego me pasaron otro listado, ya habían rebajado a 32. Y así sucesivamente. Luego seguimos, y claro, a nivel sindical, a nivel de esto, yo decía que no podíamos tener 32. ¿Por qué? Porque en aquella época era usuario de esa instalación y yo sabía la cantidad de personas que teníamos ahí. ¿Qué cantidad de personas teníamos? 14, 15, 16, 17 personas. Ese era el valor que teníamos. Lo discutí en varias reuniones, lo discutí en varias... O sea, el decir que no se ha trabajado, el decir que eso, me molesta muchísimo. ¿Por qué? Porque después de 35 personas, en la siguiente reclamación, llegamos a 24 y seguimos bajando. Y después de estas 24, entramos a lo que era el famoso ERTE que se hizo por la cubierta, por la famosa cubierta que se cayó y tal, y todo eso en febrero, y luego pasaron otro listado más, que decían que había muchísima gente en ERTE, pero claro, luego haces tu trabajo, en este caso me tocó a mí, y siempre colocaba en rojo los documentos que yo presentaba. Esta persona que aparece en ERTE está trabajando actualmente en la instalación deportiva, tal. Hasta que en una reunión, ¿qué pasó? Me decían que no, que eran 21, 25, 24, tal. Nadie tenía ese control. ¿Motivos? Venía desde mucho tiempo atrás o lo que sea. Entonces, claro, estábamos trabajando para mejorar esa situación. Primero, regularizar, que es como lo que se está haciendo ahora por parte vuestra y por parte de todos, intentar regularizar todas estas cosas. Y al final de todo ello, ¿qué sucedió? Me tocó tirar aquí encima de la mesa, justo en esta mesa, esto es lo que ha presentado la empresa de ERTE. Y al final nos quedamos con los trabajadores que tenemos actualmente, ahí en la instalación deportiva. Claro, el pliego tenía que seguir trabajando, tendría que seguir su curso, ¿no? Lógicamente, teniendo eso, y aún así, todavía quedaban ese tipo de... ¿Por qué? Porque la empresa presentó un ERTE y aquí en este ERTE estaba realmente la plantilla, porque cuando se cayó la cubierta, ¿qué teníamos dentro de la instalación deportiva? ¿Qué teníamos? Teníamos ese personal y estábamos trabajando al 100%. Lo único que faltaban eran los fijos eventuales, que son los que vienen a trabajar en verano para cubrir vacaciones de otros. Entonces, el decir que no se ha hecho nada, que no se ha trabajado, eso me causa esto. Entonces, al hilo de todo esto, también quería sacar el tema que reivindicabais el 30 de junio, fue eso, una entrevista que saliste tú aquí con John Montoto, que está en DOC, donde decías que había que buscar, sancionar, abrir expedientes y no sé qué. Lo de los expedientes, hice una captura el otro día porque quería verla y te lo voy a decir exactamente en qué minuto lo has dicho.
para que los recuerdes. La entrevista fue el 6 del 30. Y en el minuto 27.25, lo puedes ver, ahí decías que habría que abrir sanciones, investigaciones y todo esto. Luego, no obstante, en la página vuestra, porque entré en la página vuestra de H. Bildu, hablabas el 6 de julio del 2022 y hablabas de hacer una investigación, tal cosa. Hemos tenido una sola reunión de la investigación y la investigación está paralizada. No sé qué ha pasado, no sé por qué motivos, no lo sé, por qué motivos no quieres seguir investigando, o es que qué pasa. No veo los motivos ahora mismo, no los veo. ¿Por qué no se está investigando? Entonces, es eso, la no realización del mantenimiento necesario en las instalaciones, 3 años sin piscina, los millones, y luego aquí, en esta decías, IBES, auditoría. En todas las auditorías sobre las piscinas, como conclusión, confirmaba que el mantenimiento realizado por la empresa Entesport ha sido correcto. Es evidente que no ha sido así. Esto lo afirmabas tú. Entonces, claro, el decir que no se ha hecho nada en ese pliego con el tema de trabajadores y luego sigo esperando qué ha pasado con la investigación, por dónde va o cuál es el cauce, y vuelvo y te digo, no estoy viendo el motivo por qué no se investiga. No sé si ese es el motivo o qué. Entonces, es eso. Y, perdona, Gonzalo, Marcatu. Y al hilo de eso, pues me acuerdo del pleno pasado, como lo que dijo Gonzalo, el refrán famoso de agua pasada no mueve molino, me recuerda mucho a la teoría del devenir absoluto. Heráclito de Éfeso era un filósofo y la teoría del devenir absoluto decía que no es posible bañarse 2 meses en el mismo río ni tocar una sustancia mortal en el mismo estado. Todo a causa del movimiento, todo se recompone, todo viene y todo va, que es más o menos parecido a lo que dice Unzalu, que agua pasada no mueve molino, pero a veces sí marca futuro. Entonces es eso, sin más. Y con esto termino. Bai, nik uste dute holan dara, eta batzuk esan dara moduen iraganek gurek ez da bila errotaren mobiduko, baina iraganen txartu iniko gauzak etorkizuneko balio behar da, bez? Eta gero beste badago, beste zalat ere, ez dala posible mundu bat alrebez egotea, baina badirudi mundu alrebez dagoela, zeren batzuk ipini dituen, maigaina ipini dituen, datu guzti horiek eta beste, aurreko udal gobernuek abalatutako datua dira. Eta zu, aurreko udal gobernuen parte izan zinen. Nire ustetan oso datu esanguratzuk eman dituzu, lehengo aldiz pleno baten ematen direnak, ofizialki, sekula ez dira eman, udal gobernuko kide baten aldetik, eta imaginatzen dut, ez dakinik Interresporrek udalari esartu zion elegite judizialarekin aurrera jarraituko dugun, aurrera jarraitzen duen jarraitzen, ez dakit zelan dagoen ere, historia, epaite egiten baldin badago, horietatuek oso importanteak dira. Oso importanteak dira. Gero jakin beharko dugu ere, udalari nola egiten dioten. Ze udalak hori guztia jakinda ere, onartzen zituen, egin beharreko ordainketa guztiak egiten da bat eta beste, ikusi beharko dugu bakoitzaren erantzukizuna zeintzu diren, baina egia da. Hori dan aukinda gero, nik badakit eta aitortzen dut, patxok egindako lana, eraginkorra izan dela, zentzu horretan, esleipen barrirako eta bar. Segurazko patxo, zuk egindako lanagaitik eta bat eta beste, esaldi baten, prentza horretin ipintzen duena, ateratzen diozu, izugarrizko interpretazioa eta beste, baina hori biztanleriak ez du, hola ikusten bezik, eta ikusten duena da, hoxe egin da, eta zinmaz ez dago besterik, eta langileek ez dutela nola daiteko baldintza duini lanerako, greban ikusten duzunean jente bat, edozein sektoretan lanean duta beste, edozein kanpotik ikusten duena da, ez dituzte kondizio edo baldintza duinak, ez? Eta hori aldarrikatzea eta bat eta beste, logikoa da, eta ez doa beste zeretik. Baina nipostenaz, pleno baten ofizialki, eman dituzun datu guztiak maigainen ipintzea, zeren hori, eta horrek gauza guztiok, aurreko lehentzaldien zuek onartu zen dituzte. Bai, nik bakarrik apur bat nire berbak agertu direnez, matizazio pare bat. Gonzaluk esan duenari gaineratzeko, Gonzaluk esan duena berresten dut, eta horretaz gain, parte atetik balioan jartzen dut zuk egindako lanketa hori, azken finean
egoera hori, hasierako egoera hori aurrera emango bazen, ja gaur egun piztinek daukaten kostearekin, ja ikaragarria izango zen, baina gauza batek ez du besteak entzea, eta nik esaten dudana hor da, nire helarazi didatena dela aspektu konkretu batzutan, lanpostu konkretu batzutan, beraien uste dutela, beraien funtzioak hor agertzen direna, baino gehiago direla. Hori besterik ez dut esaten hor, eta hori da beretan tribunaletara eraman dutena. Gauza batek ez du besteak entzea, ez du besteak entzen. Zuk lanketa handi bat egin duzu alor horretan, baina justo gauza konkretu horretan hori da. Bez bat, gauza batek ez du besteak entzen. Eta bestetik investigazioak egitearena eta abar, ez dakit, zema jende gongo den, ni baino gogoiagorekin, orain arte piztinetan gertatutakoa argitzeko, eta ez dakit zematerainoko zer esan plenoan, ez dakit Markelek nahi duen itxegin, bintzat, korroboratzeko zenbatetan aritu garen gai horretaz, eta zein den nire jarrera, ze aurrera pausu eman diren, ez dakit, nahi bauzu reafirmatu zenbatetan aritzen nahi zen gai horretaz hitz egiten, ez dakit zenbaterainoko esan lan, azken finan, ari gara, epaiketa bat... Askotan galetu dit horri buruz. Epaiketa bat dago tartean, eta orduan, uste dut, Abadiño bezala, igual, segun zer esaten den, ze markotan, momentu honetan, ez dela egokiena, mai gainean daukagunaren buruz egin aldugu edozen momentutan, zalantza asko daude gauza batzutan nola jokatu, eta horren gainean hitz egingo dugu, baina plenoan uste dut ez dela lekurik honena, Abadiñoko herriarentzat, kasu honetan, horretaz hitz egiteko. Sí, Miquel, pero es que a día de hoy no tengo información, es lo que te estoy diciendo. O sea, hemos tratado una sola vez el tema y ahí se quedó. O sea, no tengo, yo por lo menos no tengo nada de información, no sé cómo va el proceso. O sea, entonces, al no tener esa información o esa comunicación en este caso, ¿cómo quieres que interprete? Y luego, vuelvo y te repito, lo que me molesta es que me vengan la gente que se manifestó aquí justo y me diga, es que Pacho, dicen que no se ha hecho el trabajo, o sea, y eso te puedo traer las personas si quieres, nos sentamos con ellas y hablamos, a ver si lo has dicho o no lo has dicho, porque es que claro, al final ese tipo de cuestiones, por eso traigo toda esta documentación aquí. Y luego, mira, al hilo de esto, pues al ver esto, pues mira, te traigo una propuesta de centro, si quieres, también la he trabajado, y con todas las cosas que tengo de esa instalación, o sea, lo que acabas de decir tú, los entrenadores, todo eso, podemos hacer un convenio de centro, podemos hacer miles de cosas si queremos, si tenemos voluntad política, pero no se le puede decir a la gente que no se ha hecho nada cuando tú sabes perfectamente que sí se ha hecho, entonces... es simplemente eso. Entonces, por eso he traído esto al pleno y ya está. O sea, vale, Pacho, y lo del tema de la investigación, pues lo reivindicabas, que había que investigar el gobierno actual, como acaba de decir Unzalu, el gobierno anterior, a ver quién tenía de dónde venía esto. Entonces, claro, porque el estado de que nos encontramos, la instalación deportiva era deplorable. Y se ha mejorado y ahora se sigue mejorando, o sea, porque habéis hecho ahora una serie de reformas que eso lo venía reivindicando la gente, como lo de los termostatos individuales, tal, eso lo venían reivindicando y eso tenía esto. Entonces, claro, claro que todos los que queremos es lo mejor para nuestro pueblo y nuestros ciudadanos y ciudadanas de aquí de Abadiño. Entonces, es eso simplemente, Miquel, o sea, sin más, así como... Y ya está. Barkatu, Patxo. Alde batetik, auzitegietan bideratuta dagoen bide bada, jarraitu behar dana, eta horrek bere bidea jarraituko dago, baina beste alde batetik uste dut oso garrantzitsua dela ikerketa komisioa zabaltzea. Agian hau ez da izango momentu egokiena, baina bai, komisio bat zabaltzea danon artean, parte hartzeko, eta aztertzeko benetan hainbeste urtetan zer gertatu dan.
Ze egia da, Abadiñoko hiritarrak horrekin ados ez dauzela, eta erantzunak behar dituztela, danak. Eta, bueno, ni Patok esan dauen bezala, guztiz ados nau, ikerketa komisio bat sortu behar dela, eta suposatzen du guztiok ados egon gaela horrekin. Bai, ikerketa hori berez martxan jarri izan. Lehengo legegintzaldean EH Bilduk aurkeztu eban mozio baten ondoren, mozio hori onartu zan plenoan, eta orduen horren ondoren, martxan jarri izan nolabait, prozedura bat, abokatu batekin, espezialista den batekin egin izan dalan, aztertzeko, ze aukera dagoen, ze estrategia jorratu, gainera kontuten hartuta, badagoela desponen partetik udaletxarekiko, elegite bat, ekilibrio ekonomikoa dela eta bide honetan lortu da dokumentazio garrantzitsu bat lotuta dagoena bai elegite horrekin eta bai guk martxan jarritako, udalak jarritako ikerketarekin, eta da enpresaren izena ez dut esango, baina enpresa batek egin du txosten bat esaten duena mantenu egoki bat egongo balitz ezinela iritsiko 2008an eman zen egoera horretara. Dokumentu hori garrantzitsua izango da prozesu guzti honetan. Eta, ez da martxan jarri behar, baina ulertzen dut, zuen partetik eskatzea informazioa eguneratua gai horri buruz, eta konpromisoa hartzen dut egiteko batzorde hori, eta joateko eguneratzen mai gainean ditugun datuak. Eta gero bukatzeko, Patxo, por dejar claro que no sé cómo, además es también cosas que aparecen en prensa y tal, te digo, y cosas que dicen otras personas que he dicho yo. Yo lo que les he dicho es que el ayuntamiento a día de hoy, en lo concerniente a las funciones, no puede hacer nada, porque la ley de contratos no lo deja, y que la manera de subsanar era o haberlo hecho en el pliego anterior o si no en el siguiente pliego. Eso es lo único que he dicho. No he dicho nada más, ni que tú no has hecho nada, ni que has hecho mal, ni nada. He dicho algo que es objetivo y que es así, sin más, por aclarar. Ez, nik uste ni bintzete posarren hartzen dut, nik uste dut ikerketa batzorde hori mundu guztiak gaudela desiatzen martxan jarri egiten, eta zentzu horretan gainera uste dut, bai EAJak eta baita ere Abadiñoko lehengo independentiak, salpen asko eta informazio asko eramango duzula batzorde horretara, azken baten, azkenengo urte luzeetako kudeaketen erabaki guztiak zuek hartu dituzue, guk ez ditugu hartu, eta zentzu horretan adibidez, gaur emon diren datuak adibidez, ez? Hau da, iruzur egoerak ere onartu izan dituzue ordainketa egiterak orduan. Hau da, gaur bertan onartu da, iruzur egoeran oinarritureko ordainketak egin zitzaizkien enpresa horreri. Eta nik uste dut, lehen argi neukan egin behar zela, baina behin gaur entzundakoak, askoz ere beharrezkoa gadala ikerketa batzorde hori. Eta horretan gu entzule izango gara, informazio asko zuek daukazue. Zue sinatu dituzue, pleno honek onarturiko kontratu etetzeak berriro aktibatu zen dituzten, eta bat eta beste horre gauz asko dau garbitzeko, da gu desiatzen gauz. Bueno, faltazio jatxo zati independenteak ere aportatu beharko dutela beraien informazioa. Izan dut, EAJ, eta Abadiñoko lehengo independenteak esan dut, olantxek esan dut. Vale. Bai, galdera edo eskari gehiagorik. Bai, EAJ udal taldetik gauzatxo bi. Udaltzaingoko bulegoa ikusi dugu itxita jarraitzen dagoela. Hainbat egunetan, hainbat astetan, itxita jarraitzen dau, hor iragarri izan, udal gobernutik, zelan zabalduta gongo zan, goizean zehar, ordutegi batekin, baina, berriro be aurkitzen gara, itxita dagoela, ez dakit zein den arrazoia, edo ez dakit, zer egitea pentsatu badozue, edo ez dakit, zer, horren inguruan, zer esan aldo zuen. Bai,
hemen daude bi hitz, nik uste labur bilduko dutenak dena da, hitz bat da baja eta beste bat da arkaute. Eta baja kubritzeko arkautek geldituta dauka poltsa momentu honetan, orduan horrek arazoa sortzen du, eta hori da azalpena. Orduan, bezkariak egiten ari gara, dagokion jende kopura egoteko, eta hori da gora. Bale, eta beste gozatxo bat, lehengoko asteburua pasatu dira, Traina Matinako jaietakoak, zaporantzietakoak, eta jakitie gure geunke ea ertzaintzarekin dispositibo bereziren bat egondan, ipini bazera harremanetan ertzaintzarekin, zor hainbat arazo suertetzen diez, normalien, Traina Matinako jaixetan, batez be gabez, eta hori galdetzen dugu, ea egon zaren harremanetan, edo zein den, elkarlana egon bada, hori jakitxe gure dugu. Eta egon bada, zein izan da, gutxu bera, azaldu badozu. Bale, hemen bi gauza esateko. Lehengo astean saiatu izan nintzen ertzain buruarekin biltzen 3 alditan saiatu nintzen kontaktu hori egiten, eta, esan posible izan. Eta gero horren ondotik jaso dugu asteburu honetako intzidentzien balantzea, eta hainbat intzidentzia egon dira, normal ohikoak direnak zoritxarrez jai inguruen, testu inguruan, holan berezirik ohikoa den horretik uste dut ez dela ezer irten, baina horrelako egoerak eman dira, eta lankidetzan nola ez, aritu behar gara, bai udaltzainen eta ertzainen artean. Eskerrik asko, guk horre lankidetza sendotu beharra dagoela ikusten dugu, eta ondo ikusten dugu, lankidetza hori egotea eta ahalik eta sendoena izatea. Eskerrik asko. Bale, ez dakit, besterik ez badau, bale, besterik barik ondo pasau jaietan, eta ikusiko gara datozen egunetan. Eskerrik asko.